1819 urriaren hilaren bederatzian, umore honan uien oien kantatzian, gazte eta legera tranquil bihotzian, ohontasun franko badut intresian, deusik ez etxian, orain bezaina beratz nitzan sortzian. Adinen beha gaude giarraiteko, gure ontasun ororen partitzeko, diru idorra bere bada bizikisko, jainkoak dakizen bat den bako txaren dako, izaiten badugu ez dugu utziko, hauzokuen dako. Baina ez zaikusak elarik erreko. Hemen bagira de orain zenbait lagun, botoia bana harno edan dezagun. Lehenik ona denez jasta dezagun, ona balin bada bira edan dezagun. Tringa dezagun, plazer dezagun, bila zenbait lagun, dirudianak izanen dikezagun. Etxe kanderia zure tristia, iduritzen girela diru gabiak, diru bat dugu bainan ditugu larriak, zorutziren dautzugu gaurko afariak, etxe kanderia, emazu guardia, harpa zientzia, nozbait izanen duzu paga